Ongi etorri jakindunera. Bideo honetan, erorketa libreari buruzko ariketa bat ebatziko dugu. Ariketa honetan, esaten digute, Julenek harri bat jaurtitzen duela gorantza. Holan, goruntz. Harri horren, hasierako bidura, 15 metro segundukoa dala, justo soltatxerakoan, eta 1,8 metrotik hasten dala gorantz joaten. Hau da, marrazkian simplek ikusten dugun bezala, Julenek bere buruaren altuera gutxi gora bera dagoenan, soltatzen du harria, eta harria gorantz egitzen da vertikalki. Perfecto. Eta lau gauza galdetzen digut ariketa honetan. Lehenengo, zenbat denbora pasatzen dela, zenbat denbora pasatzen den, harria guztiz gelditu arte, hau da, zuk zeo zer gorantz botatzen baduzu, heltzen da momentu bat non guztiz gelditzen den, eta gero berriz ezten den jausten. Ba, puntu hori, non abiadura zero den, zenbat denbora pasa ostean emoten den. B, zenbat da altuera hori, hau da, guztiz gelditzen den momentuan eta jausten hasten den hasi baino lehenago, ze altueran dagoan harri hori. C, zenbat edo zenbat denbora behar duen harriak lurra ikutzeko Julenek soltatzen duenetik, hau da, Julenek harria botat eta gero geldi itxagoten badu, zenbat denbora pasatzen da harria lurra ikutu arte. Eta D, zein da harriak duen abiadura lurra justu ikutzerakoan. Badakigu lurra jotzerakoan, pum, abiadura zero bihurtzen dela eta gero errebotatu egiten duela. Baina jausten duen bitartean justo lurra ikutu baino lehenago, zen izango izan harri horren abiadura. Ongi, gauza asko dira. Hasiko gara lehenengotik, A ataletik. Zenbat denbora behar du harriak gelditu arte? Ba, hasi baino lehen, gogoratu behar ditugu, zeintzuk ziren erorketa librearen ekuazioak. H eta U-aren ekuazio berdinak dira, baina gauzatxo batzuk aldatuta adierazteko vertikalki gertatzen dela igidura, eta ez horizontalki, eta azelerazioa lurraren gravitateak eragindakoa dela, G. Beraz, desplazamentua ez da izango isa, izango da I berdin I0 gehi V0T, hori berdin, eta hemen, eukiko gendula, gehi bat biren AT karratu, daukagu minus bat biren GT karratu. Eta, hau gertatzen da, azelerazioa dalako minus G. G da 9,8 metro segundu, karratura, badakigu, eta azelerazioa da minus G. Zergatik minus, vertikalki, ia ardatzean mugitzen bagara, azelerazioa beti da beruntz. Beti da aspirantz. Horregatik, azelerazioa da minus G. Eta abiaduraren ekuazioa guztiz berdina da. Da V0 gehi A tekente 0, beti bezala. Eta ez dago azelerazioaren ekuaziorik, azelerazioa jadanik ezagutzen dugulako. Ez leuke zentsurik ikuiko, azelerazioaren ekuazio bat egita, erantzuna dakigunean jadanik. Azelerazioa dela 9,8 metro segundu karratutakoa. Ongi, voltatzen gara ariketara. Zenbat T behar duen gelditu arte. Ze ekuazio erabili aldugu honetarako? Jakin behar dugu, gelditzerakoan zenbat denbora pasa den. Eta objektu bat geldi dagoanean, zer gertatzen da? Bere abiadura zero dela. Beraz, erabiliko dugu abiaduraren ekuazioa. V bardin V0 gehi A T ken T0. Hemen, astu eta jartxa, A, hau, minus G da. Beraz, abiaduraren ekuazioa da V bardin V0 ken G bider T ken T0. Hemen, azelerazioan minus G jarrita. Beraz, hemen ere horan nahi azten badugu, V bardin V0 minus G T ken T0, T0, hemen galtzen diguna da, zenbatan
denbora aldaketa. Julenek harria botatzen duenetik, harri hori guztiz gelditu arte. Beraz, hori da teken T0 jarraian. Edo T, guk T0, bardin 0, aukeratzen badugu. Beraz, zenbat izango da, bestalde, V. Guk kalkulatu nahi dugu, zenbatekoa dan denbora harria geldi dagoanean. Beraz, V 0 danean. V bardin 0. V0 zenbat izango da? Harriak hasieran zuen abiadura. Eta esan dugu Julenek goruntz botatzen duela harria, beraz, goruntz badoia abiadura positiboa izango da hasieran, eta 15 metroko segundukoa dala. Beraz, plus 15 metro zati segundu, ken G dala 9,8, bider T. Eta hemen, ikusten duzuenez, badaukagu jadanik T ez ezagun bakar bezala. Hemendik pasatzen da dugu negatiboa beste aldera positibo bihurtzen, daukagu 9,8 bider T bardin 15. Eta hau zatitxera pasatzen badugu, lortzen da T bardin 15 zati 9,8 dela. Eta hau kalkulagailuan sartuz, lortzen da T bardin 1,53 segundukoa dela. Beraz, jadanik erantzun dugu A atala. Hemen jarriko dugu gogoratzeko. Eta honi dituko diogu T bat. Gero ikusiko dugu zergatik. T bat, hau da, lehenengo denbora tartea, da 1,53 segundukoa. Vale, ongi. Guazen B atalera. B atalean, galdetzen digutena da, zenbat igotzen dan harri hori guztiz gelditu arte eta jausten hasi baino lehen. Beraz, gogoratzen baduzu, lehen kalkulatu dugu denbora hau dala behar duena harriak gelditu baino gelditzeko. Guztiz geldi geratzeko, hau da, V 0 izateko. Beraz, kontuatzen basarie, denbora hori da guztiz igotzeko behar duen denboraren berdina. Ze, azken finean, noiz geratzen da geldi harria. Justo guztiz goian dagoanean, eta jausten hasi baino lehen. Beraz, igotxerakoan, guztiz igotxerakoan, pasatzen den denbora tartea da, lehenengo atalean kalkulatu dugun T bat denbora. Hori, horretaz kontatu barzari zuek ariketa ikusterakoan. Beraz, zenbat igotzen da? Haren eskatzen digutena da, zenbatekoa dan I harriarena. Beraz, hemen daukagun formula erabiliko dugu. B atala da I bardin I0 gehi V0 T ken bat biren GT karratu. Kasu honetan, T izango da, lehen kalkulatu dugun T bat. G, dakigu, BH,8. V0 da, hasieraren harriak zuen abiadura, 15 metro segundutakoa. T da T bat, eta I bardin 0, ezin dugu aukeratu 0. Problemak berak esaten digulako, zenbatekoa dan I0. 1,8 metrokoa. Ez da hasten lurretik harria, baizik eta Julenek soltatzen duen puntutik, dala 1,8 metro. Beraz, hau da 1,8 metro, eta I da kalkulatu nahi duguna. Beraz, I bardin 1,8 gehi V0 dala 15, bider lehen kalkulatu dugun denbora. 1,53. Ken bat biren, bider G dala BH,8, bider lehen
kalkulatutako denbora karratura. Bider bat, koma, berrogeita amairu, berbi. Eta kontatzen basarie, dana dakigu. Soilik, sartu behar dugu hau kalkulagailuan. Eta kalkulatuz, lortzen da, harria gelditu baino lehen, igotzen dala, zan, amairu, koma, hogeita sortzi metro. Harriak igotzen duen distantzia. Beraz, orain badakigu, I maksimoa, deituko diogu, dala, amairu, koma, hogeita sortzi metro. Hortik aurrera, denbora pasala, harria jausten hasiko zen. Perfecto. Hirugarren atalera. Ze atalera. Ez den digutela. Zenbat T edo denbora pasa behar dan harri hori jausten hasteko eta pam, lurra ikutzeko. Ongi. Hemen bi eratara kalkulatu daiteke. Hasi gaitekez guztiz hasierako puntutik eta esan zenbat denbora behar duen harriak julenek soltatzen duenetik gora igotzeko eta gero berriz bera jausteko eta lurra ikutu arte, edo kalkulatu daikegu hemengo puntutik harria guztiz gelditzen den momentutik zenbat denbora behar duen lurra ikutzeko. Eta denbora tarte horri deituko diogu T2. Eta orduan, ekuazio berdina erabiliz, iren ekuazioa, eukiko dugu I bardin I0 gehi V0 T ken bat biren G T karratu. Hau beti bezala. Baina orain, T izango da T2. Kalkulatu nahi dugun bigarren denbora tartea. T bat zan, soltatzetik puntu maksimora, T2 izango da puntu maksimotik lurra ikutxera. G, behatxeko mazortzi, beti bezala. V0, orain zein da V0? Ba, goiko puntuan, I maksimoan, esan dugu, dela, harriak V bardin 0 duen puntua. Beraz, V0 bardin 0. Eta zenbat izango izateke I0? Ba, I0 da hasterakoan duen altuera. Eta kalkulatzen ari garenez, goiko puntutik lurra ikutu arte behar duen denbora, ba, I0 izango da puntu maksimoa. Lehen kalkulatu dugun I maksimoa. Horregatik, lehen kalkulatutako bi magnitudeak erabiliz, errezago egiten da ze atala. Hau da, I max. Eta I, orain ez gabiz I kalkulatzen, galdetzen digute denbora zenbatekoa dan. I da lurra ikutxerakoan daukagun altuera. Baina, lurra aukeratu dugu 0 altuera bezala. Lurran badago zeo zer, 0 altueran dago. Beraz, I bardin 0 metro. Ongi. Hau jakinda daukagu 0 bardin I maksimoa, lehen kalkulatu duguna, 13,28. Gehi, V0, 0 danez, hau guztia 0 da, ken bat biren, bider G, behatxiko mazortzi, bider T2 karratu da. Eta hau da kalkulatu nahi duguna. T2, goiko puntutik lurra ikutxerako, lurra ikutu arte pasatzen den denbora. Beraz, hemen negatiboa dugu eta hemen positiboa, beraz, negatiboa beste aldera pasatzen gehituz, eukiko gaunke, bat zati bi bider behatxiko mazortzi da, 4,9. 4,9 T karratu, bardin, 13,28 metro. Eta T karratu bakarrik ikusten, 4,9 zatitzen pasatzerakoan, lortzen da, T karratu dala, 13,28 zati, 4,9. Beraz, T karratu da, 2
2,7 bat segundukoa. Segundu karrat. Jarriko dugu lan, onin ez dugulako emaitza finalen moten. 2,7 bat. Baina, hau da T karratura. Guk kalkulatu nahi duguna da T zenbatekoa den. Beraz, hau jakinda, T izango litzateke erro karratu, T karratu, ez da? Beraz, T da bardin, erro karratu, 2,71. Eta hau kalkulagailuan jarrita, lortzen da T dela, T2, denbora guztian T2 buruz egiten ari gara, T2 dala 1,75 segundukoa. Perfecto. Badaukagu, jadanik zehatalaren emaitza. Edo ez. Kontuatzen basarie, hemen, kalkuluak errezago egiteko, hartu dugu kontuan, zenbat dan denbora, goiko puntutik lurra ikutu arte. Baina hori ez da denbora osoa. Julenek hasieran harria bota duenetik kalkulatu behar dugu zenbat izan dan denbora pasatakoa. Beraz, denbora totala, harriak terratu duena igotzen eta jeisten, izango zen T totala bardin T bat gehi T2. Bardin 1,75 gehi lehen kalkulatu dugun T bat 1,53. Izango litzatekela 3,18 segundu. Perfecto. Eta orain garatzen jaku soilik D atala. Galdetzen digutela, zein izango da abiadura harriak lurra jotzerakoan. Eta hau kalkulatzeko, berriro hartuko dugu kontuan, zenbat harria hasten dela goiko puntutik. Beraz, abiaduraren formula aplikatuta, onin ez dugula erabili, V bardin V0 ken G T. Eta ken T0. T0, 0 hartuko dugu. Beraz, abiadura lurra ikutzean, izango litzateke V0, dala goiko puntuan ukan abiadura, eta esan dugu goiko puntuan V0 dala 0, beraz, 0, ken G, T ken T0. T0 hartzen dugu 0, eta T hartzen dugu bardin T2 bezala. Dala goiko puntutik, beko puntura joteko behar duen denbora. Beraz, V izango da kasu honetan, -9,8 bider T2. Lehen kalkulatu duguna zela 1,75. Ez do jarri hemen, baina bueno. T2 bardin 1,75 segundu. Lehen kalkulatutakoa. Beraz, hau bider 1,75. Lortzen dugu, abiadura, harriarena lurra ikutzerakoan, izango dela -31,16 metro zati segundukoa. Eta honegaz, amaituko egun kariketa. Kontuan izan, negatiboa da, berantz doalako harria. Beraz, hau izan da guztia, espero dut ulertu izana, eta gogoratu. Webgunen, YouTubeen jarraitu jakindun.